Orain dela 3 urte azaroan hain zuzen begainera hitzarmena sinatu ben udalak eta badiar dugu Euskara Elkarteak, eta lan handi bat eginda zuei esker parte izan zarie lan horretan, eta hor geratuko da material txukun bat, bizarretzirako, datozen belaunaldizetarako be, euren geure aberastasuna, geure gizartearen aberastasuna, Gernikaren kultura ondarea be, babesteko eta hurrengo belaunaldizetara pasatzeko. Eta beste barik, aurkeztuko dutzu da, maiko kideak ezagutzen dozu ez baina daukagu eskoian Nerea, Andri zein dan ez da dudarik hemen, Nerea izan behar da, Nerea Goiria, badiar dugu Euskara Elkartearen kidea, eta ahotsak proiektu honen arduraduna, bai Busturialdean, beste leku askotan bai, baina Busturialdean da Gernika Lumon. Berak egon da guztiekin, eta bere esku egongo da ekitaldi honen azalpena eta aurrera joatea. Eta erdian daukagu Jose Mari Gorroño, alkatea, hitzarmenak sinatu eban orain dela 3 urte, eta berape, berbatxu batzuk egingo duzkuz. Benetan, gustora da pozin hau olako proiektu baten aurrien eta zuek azaman egote. Horrek antxineko isketak eta herribako txinetxe izan direna batzu mendatan erregutxin edo musiken edo ezengiz edo beste lekuetan badakigu hemen apurtxo diferenti dira, ez da? Eta horrek geuse batzi eta antxineko kostumbriek eta hori transmisioa etxi noberan seme-alabari eta lobari eta hori, nik uste hori geuse edarra dela. Zeni gogoratzen az, ni umetan da gaztetan egoten itzen bai baserrezien atxitxe eta bumagaz dane beko zuen inguruen zema geuse, da zema deure gaztetan etxengun zan geusek eta gerra denborakoak eta isketa desberdine Bermion edo Gerniken edo herriztan egoten zirenak, eta benetan nik uste hori geuse edarra dela hori transmisioa etxie. Seme-alabari da lobari, eta horrek zuen lobak eta guztien zuenien bideoan berbetan da zeuen geusek, gaztetako geusek eta kontetan nik uste dut ilusioan gotzela, zueri bai eureri seguramente gehiago. Benetan eskerrik asko dan hori, eta bideoa ez da gaur emongo badotzue edo nozen moten zuen, da disfruteu zeuen familizekaz bideo hori okusten. Eskerrik asko. 2009 bukaeran, hasi ginen bertoko lekukoan zerrenda bat eitzen, ayuntamientuen laguntziagaz, da Gernikeko beste elkarte batzun laguntziagaz, Gernika Zaharra, Gernika Gogoratuz, Resientzisek, eta hainbat herritzarren laguntziagaz bebai, hasikean kosteuarren, gero lortu gendun Gernikarren zerrenda politz bat topeti ez. Guztiren 53 Gernikargaz egon gara, gehizenetan bakarka egon gara, kasu batzutan bai egon gara binaka eta irunaka eta jentigaz, baina gehizenetan bakarka. Gitxi gora bera, 98 orduko, iseun orduko bilduma baten jogu Gerniken, danak bideo zein gendu zen, eta horreri gehitzu bilakie, Gerniken lehen hau be, enge egon dila grabazio zar batzuk, eta horre grabazioak beste erakunde batzuk edo beste proiektu batzutarako egin ziren. Eta guk indogu zen lekuko datuzun horrek eta aparte be, hainbet grabazio be jaso duguz beste persona batzuk egin dabelako antzeko lanak. Eta horrek be, eskertuen bierdie, alde batetik 80. hamarkadan, 85. urtekoa dire Gernikeko grabaziorik zarrenak, Udal Euskaltegi izen hasi ziren abek keukiban proiektu baten barruen hainbet grabazio egiten Bizkaia osoan, eta horretako batzu Gernikekoa dire, eta gero Gernika Zaharrak be, Lumoko historize batuteko hainbet grabazioen bazen. Eta gane, aitzatuteko kontua da, guk geuk Lumo partien baserri ingeruetan ez dugula lortu, ja hain edadeko jentie gaur egun anbizidana. Eta orduen, Gernika Zaharrak ja lehen nahin bazen grabazio horrek utzune hori edo bete da bela. Eta gero, Gernikeko emakumien historie beba batuteko beste lan bat egin zan, museoan eskakizunegaz, eta Andrea Aiapekin bazenan grabazio batzuk, eta horrek be, geure ganatu duguz, eta oingoz ez dauz ikusgai, baina, hori ahotsa.comen be badeko guzla katalogeta.
Eta gehizen bat esati da, gure proiektu Gerniken egin dugun moduko proiektu, baina Euskal Herri osoko proiektu edala, oin momentuen Euskal Herri osoan 255 herritzen edo egin gulaia bier, eta aurrera goazela, herririk herri eta, lekukoz lekuko. Eta batutik gaza aparte garrantziz edabe bai edapena. Horregaitzik webguni edabiltzen dugu, gaur egun teknologi barrizek erabiltzie beharrezkoa dalako, eta gero behor egongo da. Eta ez dire dana kajoi baten sartun egongo, askotan pastanan moduen, eta edapena emoti da helburu nagusize. Eta gaur egun hezkuntzan eta leku askotan emoten erabiltzen hasi dira matirizela. Eta enaz luzetuko gizau, eta oine ingo duguna da ikusi aurkezpen bideo bat egin da, parte hartu dozuen danokaz, danon zati batzuk, eta ikusko dugu eta gero jarraituko dugu bakotzari zuen grabazioa banatuko jatzue, bale? Eta ia guzteta jatzuen, entze jarrikot. Erize, etortzien baserrikoak eta danak, hortxe arkuetan, antxe barruen, pankutxuek eta jesarri antxe, euren gauzetxu esaltzen, da, gero horrek naranjeruek eta horrek fruteruek betorte ziren, da, antxe itxetzen erizie. Apasilkoa. Pelotatik igual lana Labadero joaten ginen, olgeta, labadero onzo, Esto suele este Bilbo hartu benunean gaztetan egin duzten. Darekin, kanitekin etxingen duzuen gugu ere jolasteak. Lehen, filatoak egote ziren, horri zen alde egote ziren. Kobre hori izan, hori etorte zirenak plazara, berdurik ez edo, hilabak ez edo, zabarrak ez edo, ez da itxen, hurrik danak hartu ginen horrekera. Da, antxepa eta zan, filatu moduenan, gauazile moduen egote ziren, pare bat edo, bi edo. Lehengo denpora baten etorzen frantzesak. Da hor estatu zen batzuk, Da gero bai pintzien frantzeskale. Ipintzien da frantzeskale, da. Horrek ekuiden etxena frantzeskale. Gero ez da inizelan azokakaile ipintzien. Erromazi gaztelenetan izan, erromazi itzela izan, domeketan begotu zan, domeketan izan amizte jente duten. Aztelenetan, beti, erromazi egizio, da, calle Calzada, Apasilkoa, pasitan, dana bandera grata. Trenien berbiora. Jantzan, kasino berbeo bitzu. Oine, horrek ezuek ez dauz behar lehen, abaila, kasino berbeo eta orkesta ez da izer da. Jantzan. Gugu labaderora joaten ginen, olgetan, labadero onzan hor, dara izagoten ginen denok. Jolizten, Nik akorretena, labaderoan, kitxanak ini beti. Da, gure amak, botzen tuzten trapu bet, da jaboie zati bet, da joan labadorora, lagunan. Lan egoten entxen orduetan, kitxanak inan. Lucian Libren. Kantuan uzten amendua. Bizikoa, boi uzten dira. Abaino txarra osan, greko-romana. Greko-romanak zerkitzio dugu, bai akatxaba da. Greko-romanan inean papele una desentia. Pintxe, hamar urte pelkarra botukaz. Nire izterako pelakoak egin esan da. Bire izan usarrak ezatezin. Iatxo horrez izterra eta pixak. Oinizte gozolan. Da, hamar urteaz pelkarra usik epin bir. Kuadrin nelgo izin zen. Prakak, epina bezena, zengo netxen lehenengokoakak. Delaz, getxizena ikusten zenen, behar lehenengoak, prakak, akorotera, basa baina peko.
Orduan erose barik egin. Deraz moderna zera, jo. Zapatari pentsa bez. Jauri ze bada eskuena berketak eta hortuz. Ez dizien guzti urrunako. Zeba. Ongo moduen, on pare bat etxila, lau parean zerien eskete. Artizek eta bai, garbitxu jaboiaz da galdaratan, ziketu eguzkitzen, da gero arek koltsoiek eitzeko arek. Garbitxu horretan, imini behien zeuzer, jo espaldua jo, da gero koltsoiek etzin. Oingo moduen! Madrilen zuerte izaten mojatxuet. Da, abi joan ginen, Nueva Yorkera alkarreaz. Berak esatuzten, ¿a qué va usted? Esatuzten da, pues a cuidar ovejas. Venei, ¿qué te sirve ovejas si pierdes la alma? ¿Y usted a qué va? Yo a salvar a las ánimas. San Juanatan izitezan, kurtzek bine, soloatan, kurtzek. Etzien ineko kurtzek, Eraino ebai, erramak, da jenduk zatitxu betat, holan, zuloet trabez da kurtzetxu egin, da soloan, solo guztietan, irula kurtze. Joate ginen, Elizara sortzitako mesetara. Gero joate ginen, hori egote zan. Plazie egote zan, oin ez dauele ez, orduan egon zan, peskaderizeta. Da, haintxe, hartze gendu, nire izte nagoze izete zan, nire lagune txakurtxu elez, hartze gendu jibizoiek. Etorte ginen etzerantza, da bidaguren nien, pastela jan, pastel de arroz. Aize izete zan, domekatan. Kanpotik etorte ziren, frailik eta badiek eta kulpitxotik, zelako zermoiek egite bezan. Zelako zermoiek. Genti ikeratute, zermoiekin. Guk eskolatik etzerako izela, gozierote gendune berdezen, eskolatik etzean zin, da zagar bat igualan topete gendune, zagar baten azpizen, da aixartute jaten da. Konfesegun bizu hori, zein jo zuen, konfesegun bizu. Egon zen, abade bat, Don Baldomero, celebri. Amarta, mezi luzetxu, ba. Beha, areke zernuitxe banien, amartako mezi gentieri zarretzen lagurre izten jagun, luze barik. Zernuitxen pantetan da, botatemon bola bako txik eta kusi bako txik genti barreka betxoan zerien be. Baten amaur gini txarri askun polo ban. Amaur gini, egun bat, dana una. Urgulitatik eta bizet hartuko, dana una. Eta txarri bako, dana aprobetxe eta bizeten da, txarri askun polo amaur gini. Konfesio terriroen bier, pekatu edanak. Da, ez dakizuen ape erukak ordu betetzuen. Jode, ordu ere, abaderi, bilurre esateko de. Da, abaderi, bakastiko epintetzuen, bakizu, penitentzese, no sé cuántos padres nuestros, Ave Marías y Gloria al Padres. Y harás no sé qué, eta, harsek. Abadi, guke kastigo, ikitzen dut zina eskinela joan, bilamuni monuaili joateko. Joan ginen monuaili sortzita joan behar, behatzita joan behar sortzita. Joan da, abadi falta izan nuen zangertua, sartxu duzan, zangertua kanelak izutzen da, egutzen ardago guzti zuzitzen, jangu abadi zorduko. Gurike, abadi Elizan atzen segirita guri, Elizan bultu eta guri. Hemen hasi zien eitzen gobernu basko, Cinturón de hierro zatezakona defensi Bilborako, trintxarak eitzen, Bilbo defendigiteko, Franco tropa tatozenerako. Deixen zan defensi eitzen zana, Lemonako mendizitan hasi, larrabeztutik, bizkargi ondotik, fiketik, gamistik, da handik pasatzen Artabakarra ondotik, Artabakarrera, da handik jatamen dire, hor mendizetan. Emetik entzuta zien, honek etzik eta zien, egon kotxeri peza zebeta, ametik guretik horretik entzuta zien, Kalamuako bombazoak entzuta zien, bombazoak, kainonazoak. Ibarregan nietik, arratetik, markinegan, elgoibargan, edo Kalamuan, dardadieik
etxiek edo, zatik, edo. Astelera izen zen, da jente asko Gerniken, jente asko Gerniken. Ordu bisetan, hasi ziren matralladoras. Gentie plazakoa maitxu beren saldu gauzek eta etzerantz. Da hareri, matralladora. Da, gero lauretan hasi zen bombardeoa. Nire amane lagun bete etorzen da. Etorri zein nire ze bomba datoz da. Bombardeo igual eukiko gute, ari zegaz joan nintzen Andramarizko Elizane kanpatorrera. Dan pasan aben zer guztize. Gero utergen du nien, aizen za kuadrue. Montazpilen, ekuien duen gure refugioa ine. Hoxe, kanala bana entautu edo diputazioak. Lantxe pasagen duen egune. Da beste batzuk etortzien da, bere euren gorputze botata, nire ganea justien bi. Da, zan haze, bueno, a mí no me coge ni una bomba. Ni broma tarako beti ekuiote accidenta. A mí no me va a coger ni un, porque tengo un morrosco encima, digo niño. Habría que prestarse bien, baba ziosan, babak, abrilien izan zen da baba hartzen sartun de. Da txakurre da txakurre, ada gure zerien izan gut topetan. Da, abioiek ikuste bidean da movimentua, metraietan. Andra bat igune iban, eko iban lekue, holako arbola barik luzie. Da, Andrie, ibiltzen, da, hasi zen, abioi eri behituten da esate, ez da zen berguetza, eta ez da izan, holan izpini zen. Danak, egon ziren gudari jepe, egon ziren anegor hartien enkantie, da, esatetzen izildiko goteko goia, hareke jebe bajatu ta, da hil, horretanak ikusi ingen duen. Bombarda izan zanean, akordaten az. Astoak, etzera bakarrek, Gerniken plaza handi zaitxe zen orduan. Azterlenetan, oin be bai, orduan handi zaba. Da, zerak, andrak hilde, da astoak etzera bakarrek. Zer gaitxik? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué todo eso? ¿Por qué? Horixe bakarrik etortzen zen. Da geroan, bueno, danak izen ziren horixe, negarra, zarata, ikusi zuen nire familia, ikusi zuen nire nebak, nire iztek, dana negarra esan. En el barco San Mamés vinimos los niños vascos y al encuentro nos salieron el Cervera y el Velasco. Uste horrek izan ziren, frantziseko edo frankistien zerak, gerrazko untzien, bai. Eta urten dozkuen da geratu bier, a ver, que de allí no se mueve nadie, que los críos que den la vuelta y que a Bilbao. Eta orduan, fragata bat inglesa agertu zen. Eta hasi zen gure barkune bueltaka horretara, bueltaka, eta euren artien hasi zen berbetan daute bestik alde biharra okibek ze. Mekado inglesa izin ziren da, haren kontra ezin zertuten, izan atrebiten. Da gu, orduan bitxioskuen, eta ja joan ginen frantziera. Refugiados o pasajeras, da refugiados gaila gute. Refugiados arabarrure sala batera, pasajeras a la calle. Da kalera.
Da. Ekarrizkoen, ogi zuri bet, elegantiagoa, gozoa. Da ez da izan gaztaia edo beste bat, da jaten emozko nantxe. Lehengo kartie, jakin beze asko, 10 urte eta, bueno, baina, haitxek eskriuzkun letrak haitxuteko moduen askez, baina, familie bat izen bidala, gukoen nebadan izan banegar, ekigen duna, handera, zan, maistre moduen izaten da, handera izaten. Da, areke, joan da, esan da, zepazten jatzu. Etxera gure dut, etxera gure dut. 3 urte paseu, haite ikusi barik. Bilbo hartu benuen zera militarrak, eroaben kartzelara, da Bilbotik, gero eroaben Pontevedra da, Galizidera. Da, antxen eibazen 3 urte paseu, haite ikusi bariku. Sartu, Sadurran sartu, da segituen egon zen lonja bat. Dara joaten ziren, presa guztizek, batez familie etorten bazan. Da, orduen behar nik joan nintzen, da, ama beste partetik ez date ban. Yo quiero abrazar a mi hijo, yo quiero abrazar a mi hijo. Landik, momentu baten bat, orandra bat, harinke, nene! Da, hartuten dostetaz, mosuke, benegarrez, oratu, gero soltau ezin. Gero pin bene razionamentu edana, joan behizun erosten garbatu eta rosa jateko, eta berzanek, gero jaten zenen den dien, bat tarjetiagaz, razionamentu egoten ziren. Segun zema persona, hori zebe igual, bombardeamenta gero. Eta enbizeten gendun horrek erropak edo etxeko, izerak sabanaz. Bat tinteuk berde edo gorri edo azul edo, darekaz erropak egin. Esan egoten telari zebez. Dana purtute egon zan Espainia guztizek. Da gure paraki bai, dana. Hau gerrak esan egon zan bombardea, ba holan egon zan abe, dana. Hemen egon zanin Franco eta danak eme horrek soldaduk eta horrek gozak izagan izten. Gero bai. Hilzen danak euskeraz. Eta izenak be bai. Edurne izen nintzen da, edurne baia. Egin guztien nibez, pintxestien. Nire lehen guztinek arnatzeko behanak, miren uguzneuk iban izena ez da, Maria Bautista, zatetzien, kolegizoan, Maria Bautista. Da, hau maite bareinonekoak, Maria del Amor Hermoso. Ze maite der, iban izena, Maria del Amor Hermoso. Da, nemirenep, Ana Maria, daulantzik, danak. Ez da zuen izten euskaraz diren. Seguko hemen hemengo bueltakoak euskaraz diren du. Fargito zezan da, testo tenéis que hablar en esto, en cristiano, zatezkun. Bueno, hasta zin, gure ez dela razatzen zinen, usta euskaraz, kokoteko bat eta, cosas de la época. Detorzan militar bat eta jarri zen bere euren ondoan. Desantzon base, nungoa zari zuek eta eurek euskaraz berbetan, bakizu ze jarreke euskeri baino ez bien jaki. Euskaraz berbetan da, de onde son ustedes, da erderaz ez da esantzon. Da, ba, Gernikarrak gara, eta hene, danok bombardeo de Gernike ba, da bere kabioiek esantzoien. Berbait emazue gehiago euskeraz, untxe herrizora botako zuet, bizori. Da, eskolara sartu norduko, alan imini eskue, eta kara sol kantetan. Da, kantzeu eskue eta alanik, imini, ezin bajatu eskue, bajatu bazuen, ez, agirik aitetzuen da. Da, dana erderaz, euskeraz berba bat, dana erderaz. Ni bai zuzeak orten asko de eskolakoa, ba, Rosita Montero, pirake guztetik dako nahi txen, batene azkeneko lekuan egotezan Atzien, bai. Atzien. Da,
Halako baten ez daiz esatzen, andereño zantzon antza. Rosi, ¿qué estás haciendo ahí atrás? Da besti, gafa handi batzuk, lente badik, bakarri... ¿Qué dice? Oi, zurriñe. Burle moduen. Dio, sartzen deu bestie. La regla. Reglie, hartzen deu. Botatzen nola nik. Da justo. Aparte zarako ez. Ostantzien arpeitzen emot. Guardias y ladrones. Jorrastuten. Erdizek, izitezien guardias da beste erdizien ladrones. Da, guardize tope birrixete ben, non dausen eskuteta ladrones. Da, batzuk eskuteta egin garrixi, guardias y ladrones, da bestik erantzute ben, eskopetas y cañones. Da, orduen aztezien, ja, guardizek, bestiek topetan, non dausen. Da, topeu eskero, baina, gero eure pare bibe guardize. Da, topetan espresen duzen, ba, atzera zeu. Tabak egiten zen, zer esaten da, hartxoak. Hartxoan azurre, beleuneko edo ez da ningua zan, harek azurtxuek, garbi, saldu izan zan. Baina azurre benetakoak, ez plastikozkoak, oin da zen moduen daulan. Benetakoak. Darekin, kanikekin etxekin duzuen guk ere jolasteak neskakin. Da gero jokoak guztizi bakarien. Dana gonzan libre, kotxik, itxik ziren, da kanikek, da aroak, da horrek, hainbeste, trompak. Sokaka mutilek azbe bai, mutilek eta neska da altxorro morro piko taloke. Baina bitxu zema kotxe egoten ziren, errenterizietik kodegitxo oraino arandelakaz. Kale erditxetik. Pelota izan hon orduan, naguaz da, trapu gene pelotik euketan, pelota orduan edo zala betetzua, orduan pelotarik eta egoten. Elixiako orman da, badik, ego paritzi ikusiko pelota orman. Da pelotak igual laniaga zineta. Papelagaz be, venga, zapatak apurtu arte. Zapata, merkeo, antza. Astelenetan, platanok elkarte ben, da olako papel darde bat, lodizez, ekutzen, da eri begire, pelotu gehiago. Gero, hori, como txirlora antzekoa, platanoan hartien dutorezan, aregaz bete, ba, venga, jo, esan honez, pelotuarik ez ez, venga. Gaztetan egin duzuna, iguiletaz, mazustre gatrapetan, horrek, sasi hartzen utitan da bene, mazustrak, horrek eta, igual, pini egurre, da, bata egurrek sostenitan, punte batin da, besti talako baten igual, akorde du, humili, bai, oso egin saltoa emonan zerien, egurren punten, eta dumpu igual besti, mazustre gatrapetan da, mena bota. Lehen plazare osanan, baselikoen, are, naranja eta fardoatan etorzien, torzan, han kabelloekin, da, fajoak, da venga, naranja gertatzen. Traje baino eugitxezan, 96-koa, behatzi txako kobreta ben, taparrago esaten zaun. Da, 95-koa. Izen zen baltzata zurizen, da azuleta baltza, da raie duna. Preso moduko traje baino izate ziren. Da horrek eukitxe ben piok eta hane, da denatan egote ziren, bai hauek hori erosi ez dugu deitzen traje bainorik, denatan esketxe egote ziren, kanpoan. Da eskola joatek ginen, falta zan nien, tiretut boltzillora. Hortu.
Politxo ez da, eta unkigarri izen da, benetan, altxortxu bat. Bueno, orain jarraitu ingo dugu aurrera. Eta egingo dugu oparien banaketa, laster, baina lehenengo gogoratuko dutzu gauzatxu bat. Ekintza hau, honen aurkezpena gaur izetie bai izan da, euskararen egunaren inguruko programatxu baten txertatuta. Gaur hau egin dugu, Bizar azokan, Merkau plazan daukagu euskara kontseiluek emoten dozen ziurtagirizen banaketa bat. Berrogei erakunde dagoz Gernikan, bai euskarari ziurtagirize lortu dabenak aurten be. Eta gero, astelenien, baita be, berton laia aretoan egingo dugu klusterrak, ez zaituen aztako. Euskararen erabilera kalien neurtzen dauen erakunde batek emango dauz gure herrizen 2011ko urrizen egine bazan neurketaren emaitzak. Hori astelenien 7 izan berton. Eta gero ja martitzenien astelenen bertan da euskara eguna. Ze zazpi? Zazpiretan? Zuzentzen daukat, Julen. 7 izan bari, 7 dela. Eta gero lauen irakurraldiz egingo da, 12 orduko irakurraldize. Gozeko beratzetan hasi eta arratzaldeko 8 uste ondo esan du da, 11 orduko irakurraldize. Garoa irakurriko dugu, Txominagirrerena. Eta listo beste bari, jarraitu ingo dugu, oparizek, ez altza oparizek hartzeko, altzako dozu eskua, ikusteko nora joan behar dugun, eta bertara eroango dugu oparia, bai? Hori alkatearen eskutik orain.